Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Maitatu gutxiago eta gozatu gehiago. Peru eta Xarif parrandan izan ziren pasaden larun batean. Hurrengo elkartu zirenean, Peruk sekretutxo bat aitortu zion Xarifi. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Eta, ze ordutara arte egon zinen larun batean, Xarif? Giro beroan utzi zintudan, Oraingoan zuretzako moduko laguna aurkitu duzu? Zaude isilik, Peru. 17 urterekin harreman formala, bizitza osoa daukagu aurretik txo. Izango dugu hortzak berdintzeko denbora. Hobe zenuke zuk ere gutxiago maitatu eta gehiago gozatuko bazenu. Egia esan, inbidia pizko bat ematen didazu, Xarif. Nik ere pozik hartuko nuke larru lagunen bat. Edo bi, guztiok ditugu beroaldiak, baita nik neuk ere. Baina zerbait aitortu behar dizut, Xarif. Lotzatu egiten orain kontatzera noanak. Tira motel, ez da inbesterako izango. Bai, bada. Ea, zer gertatu da ba? Xarif, zuk badakizu izugarri kostatzen zaidala sentimenduak adieraztea. Beno, hasteko jakin zazu oso zoriontsuan naizela zu ondoan izan da. Urte hauetan guztietan lagun ikaragarria izan zara. Unerik ederrenetan, zintzarrenetan, ondoan izan zaitut. Zuri esker gainditu ditut beldur asko. Peru, zua sarira. Begira, Xarif. Ez dut inoiz larrutan egin, garbi nago. Enaiz inoiz inorekin oheratu. Ez dut inorekin txortan egin. Txikilitzakala egin gabe nago. Bai, ez begiratu horrela. Behin mutil batekin kanpaia jotzeko puntuan egon nintzen. Baina azken unean, hainbeste estutu nintzen gai izan. Eta horrek asko markatu ninduen. Beti berdin izango dela pentsatzen dut. Gurpilzoro batean sartuta nago, Xarif. Zenbat eta denbora gehiago itxaron, orduan eta gehiago itxutzen naiz. Eta zenbat eta gehiago itxutu, okerrago, gehiago atzeratzen dutune hori. Badaki lehenago esan behar nizula. Baina orain arte, enaiz ausartu ezer esatera. Lasai, Peru. Pazientzia izan behar duzu. Eroapen apur bat. Ez zaitez larritu, benetan. Bai mutilentzat, bai neskontzat, lehen aldia izaten da garrantzitsuena. Dena ondo ateratzea nahi izaten dugu. Baina, gehienetan, nahiko esperientzia txarra izaten da. Segurtasun faltagatik, urduritasunagatik, eta ez dugulako jakiten zelan jokatu. Ezinbestekoa da leku, une eta lagune egokia aukeratzea. Zer esanik ez. Beno, eta momentua iristen denean, hasteko modua ere funtseskoa izaten da. Badakizu zer esan nahi dudan, ezta? Berotze ariketez nabil, Peru. Edozein sexu harremanetan dira ezinbestekoak, baina askoz gehiago lehenengo aldian. Izan ere, elkarrenganako konfiantza handiago hartzen eta lotza galtzen laguntzen dute. Peru, dena dela, presarik ez izatea. Horixe da gakoa. Unea iristen denean, igarriko duzu. Entzun berri dugun solasaldian, bi esakune esanguratsu aipatu dituzte Peruk eta Xarifek. Hortzak berdintzeko denbora izan eta gurpil zoro batean sartuta egon. Zer esan nahi du batak eta zer besteak? Eta noiz erabiliko ditugu? Pertsona batek hortzak berdinduta dituela esango dugu, adinez aurrera joan ahala nortasunez eta zentzuz osotasuna lortzen duenean. Xarifek 17 urte ditu, eta esapide hori erabiltzen du esateko izango duela astia heldua edo nagusia izateko eta noski konpromisoak hartzeko. Bestalde, gurpil zoroa edo sorgin gurpila naturako eta gizarteko hainbat fenomeno azaltzeko erabiltzen den kausa-ondorio erlazioa da. Gurpil zoro batean, kausa batek eragindako ondorioak kausari eragiten dio berriz ere, eta horrek aurreko ondorioa areagotu egiten du.
Kasu honetan, Peruk, esperientzia batean oinarrituta, uste du ez duela inoiz larrutan egingo, alegia egoera behin eta berriz errepikatuko dela. Hori ez gain, Peruren eta Xarifen solasaldian egin indartzailea aditza indartzen ageri da. Lotzatu egiten orain kontatzera noanak. Noiz indartuko dugu aditza? Baditza bera indartu nahi dugunean, hau da, aditza markatu nahi dugunean. Esaterako, zer gertatu zaizu? Erori egin naiz. Zer egin duten neskek? Irabazi egin dute. Egia da hala ere, batzuetan behar ez denean erabiltzen dugula. Galdegaia denean baino ez dugu erabili behar egin aditz fokalizatzailea, gainerakoetan ez. Adibidez, zer sortu dute? Guraso elkartea sortu dute, esango dugu, eta ez, guraso elkartea sortu egin dute. Bukatzeko, solasaldiko konparazio perpaus bat aipatuko dugu. Zenbat eta denbora gehiago itxaron, orduan eta gehiago itxutzen naiz. Konparazio perpaus horrek bi atal ditu. Lehenengoan, zenbat eta distribuzio marka ageri da. Bigarrenean ostera, orduan eta distribuzio marka. Osagai bietan da derrigorra ago graduatzailea. Esaterako, zenbat eta gehiago esan, orduan eta kasu gutxiago. Zenbat eta gehiago jakin, orduan eta txarrago. Orduan eta distribuzio marka. Esaterako, txarrago. Orduan eta distribuzio marka. Esaterako, txarrago.